I've been catching glimpses of you in the crowd, but you don't seem to know that I'm around. I've been trying to catch your eye for so long, but you're just too caught up in your own song. I'm standing here so close yet so far away, hoping that you'll notice me someday. But you're busy living your superstar. Yo creo que es bueno que volvamos a retomar esto en un momento en el que estamos también haciendo un planteamiento en la diócesis de renovación. Tenemos que renovar también cuál es la vocación de cada cual dentro del pueblo de Dios en la Iglesia, ¿no? Nik uste dut giroa ona dela, jendea esnatu dela pixka bat eta honekin, etorkizunari begira, pentsatzen dut hau errepikatu behar dela urtero. Pues sí, yo soy laico y participo en La Salle, en la comunidad de Gure Etxea. Y bueno, pues hoy recibí la llamada a venir a este encuentro y bueno, pues está siendo una oportunidad interesante para mí. Kristau modun, sentitzen naiz deituta, nik uste dut, eredu bezala saiatu behar gea gure artean, bilau bide berrik eta gure artean elkartu, no? Ta hitz egin desberdintasunak, aman komun toki bat bilatzeko. Bueno, primero que todo, la misión, ¿no? De reencontrarnos, de poder conocer más personas que vivimos en esta misma sintonía de lo que es ser laicos, de conocer un poquito más de qué va el tema y de cómo podemos contribuir, al mundo, a nuestro entorno. Asko gustatzen ari zait, berak bere esperientzia, oso interesgarria da, ikusi da, esperientzia handia dakatela, eta asko oso bilera edo aurkezpen dinamikoa. Y bueno, a mí me parece muy positivo que haya actividades para laicos específicamente. Como nos ha hablado el ponente Tote, pues los laicos tenemos una importancia bastante vital en la Iglesia, somos los que damos vida a la Iglesia. Pues la verdad muy emocionada, No esperaba una ponencia así. Pienso que nos están dando muchos aspectos de la Iglesia hoy en día y lo que buscamos. Y el público que ha venido, para compartir, todas las experiencias que cada uno tiene, creo que está muy bien. Bueno, ni banao tailer batzuk eta ematen laiko bezala, eta badaka inkietude hori, orduan, pixka bat irekitan etorren. Eta aurreneko zatia, gustatu zait, uste dut sakondu egin behar dala gehiago esan duna, baina, nola planteatu dun eta pixka bat argitu dit ze garaitan gauden, eta, emateu badaukagula zer egina. Eta, ez dakit, gustoa. Mensajea transmititzeko aukera berriak dira. Orduan, ilusio hori guk ez baldin badugu transmititzen zeinek eramango du. Gu gara elizaren eskuak eta oinak. Orduan guk izan behar dugu. Elizetan hainbeste lan egiten dugunok, eraman behar duguna mezua.